beranduegi. Ikusi ezu? El Mundokoek joaldunen argazki bat erabili dute Espainia eta Uganda konparatzeko. Bai, ikusi dut, bai. Ongi etorri beranduegira, Segi Gazte erakundeak desegitea erabaki du. Taldeko bozeramaileek prentsari adierazi diotenez, Segi jada agortutako tresna da. Izan ere, Euskal Gazte independentista eta ezkertiarren erreferente ideologiko berria pirritx eta porrotx dira. Eta Nafarroa menpean hartu zuten. Bai, baina izan zirelako gara. Eta garelako izango dira. Koloretako mundua bizi nahi dugu. Pozik, zoriontsu, aske. Euskaratik eta euskara, bihatza burua eskua! Sentitu pentsatuekin, denok elkarrekin. Apa Nafarroa! Aupa Euskal Herria! Nola aldatzen dire gauza, kamarada? Hainbeste urte pailazo bibotedunak gorrotatzen eta orain gure idoloak dira. Bai, hala da. Segi erakundea desagertu eta gero, Euskal Herrian ezertarako balio ez duen gazte erakunde bakarra geratzen da. Egi. Aizu, eta zur zer daukazu egiren kontra? Nik egiren kontra? Zerrez, are gehiago, nigatik ez balitze lirateke komunikabidetan aterako. Ertzain bat atxilotu dute Bakion, Bizkaian, marihuana salerosketan jardutea leporatuta. Hasi, albiste hau emateko musika pixka bat beharko dugu. Hola. Albiste horrekin batera, ertzaintzak garai berrietara egokitzeko prestatu dituen neurri berriak aurkeztu ditu. Adibidez, lehen porrak erabiltzen zituzten. Orain porroak. Lehen botatzen zituzten kepoteak. Orain kea ahotik botako dute. Lehen atatzen ziren drogatuta jendea hostiatzera. Orain ere bai, baina lasaiago. Aizu, eta aurreko albisteko ertzain hori zertze bilen, trafiko sailean? Nafarroako gobernuko krisiak eztanda egin du azkenik. Gai honi buruzko informazio ona zuei helarazteko, ona hemen beranduegik ETB-rekin elkarlanean egindako erreportaje serio eta sakona. Ara, gaurkoan inoiz baino lehiakide gehiago etorri zaizkigu, nondik zatozte? Tira, lotxatu samar etorri zaizkigu Nafarroako lagun hauek eta beraientzat izango da aurrengo proba, eroglifikoa. Ea asmatzen duzuen. Al PSN le han echado del gobierno. Erantzuna zuzena da, baina ezin dizuegu ontzat eman, euskaraz egin behar zenuten. Tira, berdin dio, saio hau ETB-koa da eta ezin da Nafarroan ikusi, beraz. Araba euskaraz egin zuten igandean Bastidan eta zenbaitek kezka agertu du jaiari buruz Twitterren idatzitako mezu asko eta asko erdera zeudelako. Antza denez, arabar euskaltzaleek ez dute ikasi oraindik ibilaldia Nafarroa bainez kilometroak edo herri urratxera doazenek aspalditik dakitena. Ibilbidearen barruan euskaraz hitz egin behar dela. Gazte, barkatu. Hau da araba euskarazeko ibilbidea? Tú tranquilo, que aquí estamos a salvo. Hostia, menos mal, me estaba pesando la lengua más que este puto chirrisklas. Beste neurri batzuen artean, Arabako ikastolen elkarteak jaiari izena aldatzea erabaki du. Hala da, aurrerantzean jaiaren izena Ara bat euskaraz izango da. Esaitek jakinarazi du aurrerantzean Txanton Piperri opera erabiliko dutela eresarki gisa euskal selekzioen partiduetan. Ba, egia esan da niri ere ez zait hoberik bururatzen. Euskal Herriko semearen Zorio bonan bizia, beraren alde elbango dugu, zainetako todo guztia. Esaitek adierazi duenez, Euskal Herriak ez du partidu gehiago irabaziko horrela, baina ikusleek behintzat odolki ederbana eramango dute etxera. Gore Euskal Herria! Gore? Gore? Gore.
Bilboko udaleko ordenantza berri baten arabera, kalean diharduten musikariek 10 kantu ezagutu beharko dituzte gutxienez. Berandu egin ez gabiltza oso aberats diruz eta uda honetan 7 kaleetan sos batzuk ateratzeko kanta batzuk jo nahi genituen, baina... Nola goaz gitarrarekin, Unai? Beira, dugu proba. Jam sesio txiki bat? Beira. Jam session. Aldapeko sagarraren adarraren puntan. Perfecto. Beste 9 eta listo. Bai. Frantziako legebiltzarreko hauteskundeak egin dira, Ez Unai, ez gorde gitarra. Frantziako legebiltzarrerako hauteskundeak egin dira joan den asteburuan. Frantxoa Maitia sozialistak ez du lortu Parisen diputatu izateko helburua. Maitia nuntzira, nik ez ditut bozkatzen, ez da ere hautatzen, nurat galdu zira. Joan zaitez izpurara. Beste 8 eta ja egina dago. Lehiaketa ezaztu idaztea. Lehiaketa oso ona da. Asteburu bat non ta bidanian. Come on! Sari zoragarri hori Facebooken beranduegi atsegin dutenen artean zozkatuko dugu. Zalea bazara, zozketan atsegin dut sakatu eta iruzkin bat idatzi. Irabaziz gero jauregian zer egiteko asmoa daukasun azaldu. Lisabo taldearen 4 urteko isiltasunaren ondoren, Animalia lotsatuen putzua diskoarekin arrakastatsu bueltatu dira. Kritika onak, Primavera sounderako hautatuak eta beti bezain bortitz. 1988an Irunen sortu zen taldea. 2000 urtean Ezarian diskoa estreinatu zuten eta lehen disko horren ondoren etorri ziren gainerako 3. Egun bat non nahi, izkiriaturik aurkitu ditudan gurak eta ezlekuak. Taldeko Eneko Aranzasti bateria jolearekin eta Carlos Osinaga gitarra jole eta abeslariarekin egon gara. Hasieran abestia baino gehiago bilatzen duguna da sentsazioa. Egun ginen hilabeteak eta hilabeteak lokalean saio guztia grabatzen sentsazio horren bila, ez? Ez da azken momentuko tombola bat gertatzen dena. Da lehenago landu egiten duzulako gertatzen dena. Igual ez erala konstientegia edo ez jozula importantzia ematen. Eta bai daudela momentu batzuk oso ez, baina nik aurkitzen dut melodia. Eta igual da hori, melodia bat oso linean eta baten taldeak. Baina netzako da hori da marabila bat. Bueno, marabila, ez dakit, nire gustatzen zait, horako. Batzuk egiten ditugu Creative Commonsekin, beste batzuk ez da Creative Commonsekin eta freestyle. Eta beste batzuk ez gaekin, eta bakoitzak jakingo du zer nahi duen, zergatik nahi duen eta aurrera. Argi dagola, naiz eta urteko diskoa izan, Mondo Sonoroko portadan atera, Ardoz Gelduzen. Naiz eta kritika oso ona jaso, guk argi daukagu ez gerala grupo para masas, ezakit. Ez dut uste hemendikan aurrera Lisabuko kontzertura 600 pertsona jungo direla, egunero. Ez da gutxiago ere.
ja ohitu egin naiz. Bi baterikin jotzea, egunean lokalen esan, hostia. Espaldiz nula, Iban esan etorrien saiatzera ezin zuen, eta espaldiz nula bakarrekan jotzen. Eta da, super ezberdina. Beste batekin jotzen dezunean konplizitatea daukazu, konplizitate berezia. Eta kontzertutan ere bai, ezakit, beti egon barzera begiratzen, tempo ondo eramateko, ezakit. Gauzak aldatu ditzakezu ere bai, intentsitateak, ezakit, oso aberatsa da, nire ustez. Aste honetan Argia aldizkarian Nafarroako kutxarekin gertatu dena azalduko dizuegu. Horrez gain, Jesus Uzkudun sindikalistarekin eta Ana Diez zinemagilearekin elkarrizketa bana plazaratu dugu. Argia.comeko multimedia atalean berriz, zendu berri den Gotzon Elortzaren 2 lan eskaintzen dizkizuegu, Aberria eta Helburua Gernika. Ni Irlandako naiz, Dublingoa. Ni naiz kapitalako semea. Irlandatik joatea hor bada tradizio bat. Ez dugu bitan pentsatzen, ez? Baina esatu dute astean 1000 pertsona joaten dela Irlandatik. Ni joan nintzenean, kuadriko, horietatik 2 gehatzen ziren Irlandan. Espero zenuena, ze jamonen. Ni hona etorri nintzenean, ni flipatu nintzen. Uda bukatzea zegoenean, hona etorri kriston eguraldia, eguzkia. Egon nintzen 3 urtez, etxera bueltatu gabe. Gero xeago ja pixkate, ez ikusi dut. Alde iluna. Hau pixkat klaustrofobikoa esan daiteke hau. Oso txikia dago. Tokia eta gizartia. Urte bat eraman hemen, eta ja hasi euskara ikasten. Eta nik, bete esatet hori esan da, nik egin dudan hemen gauzarik importantena. Zergatik, diozu? Beste mundu bat ezagutu nuen. Ipar Irlandean bizi esan den borroka latza, latza esan da, Guk ez dugu bizi, ikusi bai, telebistan, noizpenka zero zer entzun, noizpenka Dublin bomba bat ere, oso gutxitan, oso gutxitan, Esan du dira 2 komunitate, Eta, leku batean 2 komunitate, eta erabat, bereizita, erabat, Palestina eta Israel bezala, erabat, Hor dago Euskal Herria eta Irlandaren arteko desberdintasun handi bat, Eta denbora emango dute, zauria ongi izteko, Kontinentearik hurbilena 2000 kilometrotara duen Piemanuko Irlan gaude. Hegaztien bizileku erraldoia egun hilerri bilakatu da. Milaka albatroskume hilik dira irlako arroka artean, gizakiak sortutako hondakin plastikoek intoxikatuta. Izan ere, ozeano barean dagoen zaborgunetik bereizitako plastiko zati txikiak betetzen ari dira Irlan bizileku duten hegaztion sabela. Poliki-poliki heriotzera kondenatuz.
Midway izeneko dokumental honek ekarriko du pantailetara orain arte isilpean izan den kasua. Chris Jordan estatubatuarra da lan honen zuzendaria. Come with me on a journey through the eye of beauty. Across an ocean of grief. And beyond. Nola aldatzen diren gauzak, kamarada? Hainbeste urte bibote duen kamarada. Albiste horrekin batera, ertzaintzak bere... Kalean diharduten musikariek 10 kantu ezagutu beharko dituzte. Eta nik baino hobeto ahoskatu beharko dituzte hoien hitzak. Dituzte. Zuentzako da, Zein da? Madonan partez. Orain ez. Lanpetuta gaudela zen. Gure lehiaketaren azken astea da, eta saria zoragarria da. Gogoratu irabazteko zer egin behar duzu. Hala, 7 bakarrik geratzen zaizkigu. Are you ready?